Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan Altsasura hurbildu gara, gurekin Itziar Nazabal Regueira dugu, artista internazionala. Zer moduz, Itziar? Kaixo izaskun, oso ondo, gustora hemen zurekin. Artista eta laguna. Bai, dudari gabe, hori da berena. Aurkeztu zazu zure burua. Zer esan dezakegu, esan duzun bezala artista, altsasuarra, eta hemen hasi eta bizi naiz, baina internazionalki mugitzen naiz. Nire pasioa dela eta pasio hori zer da? Artea. Zer nola esan dezaken nire burua? Esplosio bat dela, sentimendu esplosio bat. Nun sortua? Nun sortua? Sortua hemen, Altsasun, dudari gabe, etxean. Etxean jorratutakoa, hemengoko tailerran, baina dudari gabe baita ere, hara nora juten naizen, hor sortzen da, ez? Eta juten da bere ganatzen beste gauzetan. Nungoa egiten duzu zure burua? Haze galdera, nungo hemen, baina mundukoa ere, aldi berean. Ze bidaiatzea pasio bat da, eta bidaiatzea nire artearekin, hori da, esan dezakegu amets totala, ez? Eta benetan betetzen nagoena, beraz mundukoa ere. Zure bizitzari errepaso bat ere egingo diogu, haurtzaroaz, gaztaroaz, eta oraingoan ere galdetuko dizut. Harritzeko modukoa bada ere, zein da zure horretako lehen oroitzapena? Amatxo, hau galdera. Ez dakit, lehen oroitzapenak. Nik burura etortzen zaidan naiz askon dira aitaren argazkiak. Nire haurtzaroaren aitaren argazkiak. Kriston sentimendua isladatzen dutenak. Eta horrekin geratzen naiz. Ume bihurria edo txintxoa zinen? Pixkat bietatik, ez? Zertan jolasten zinen Itziar kalean zaudenean lagunekin? Lagunekin dudari gabe, ez? Gauza guztitan danak bezala, baina garbi daukat, ni ez, gurasoak esan da, txiki-txikitatik nire pasioa garbi zegoela eta beti nion marrazten, sortzen da olako gauzetan. Orduan ez ziren arduratzen. Zer hartu edo ze trasteak edo eraman, zeren bazekiten, kroketa jun jatera, hartu serbileta bat, boli bat mesedez, eta listo. Txiki-txikitatik arteari lotuta. Bai, zeharo. Naiz eta ni ez jakin. Momentuan ez nintzen arduratzen hortaz edo ez nintzen hartzen dudari gabe, baina bai, esan daiteke baietz. Eta eskola garaiak nola oroitzen dituzu, koloretan edo txuri beltzeren? Denetarik. Nik uste dut denek daukagula gure koloreak eta gure grisaiak, artearen toketxoa sartuz. Eta kuadrilla eta lagunak hemen Altsasun zenituen? Bai, beti da nik Altsasukoak, ikastolakoak, eta gero azitzen zoazen heinean, Altsasu generalean, eta sakanakoak, ez? Da gero nola ez, azitzen zoazela eta mugitzen eta ikasketak aurrera dijoaztela eta unibertsitatea, zabaltzen juten dira, ze nik berez Salamankara jo nintzen unibertsitatera, beraz hor zabaldu ziren, eta gero nola ez nire irrika hori hor zegoen eta Ingalaterran bukatu nuenez, mundukoak ere lagunak. Bazen aipatu didazula zure ikasketei buruz eta zure gaztaroari buruz hitz egitena. Nola oroitzen dituzu gaztaroko urte horiek? Oso bitxiak eta beteak. Ze berez
beti izan naiz oso pertsona, osea, netako sentimenduak eta oso sentikorra naiz eta beti izan naiz oso kontaktuan lagunekin. Eta bai, eta hor izan dira, beraz oroitzapen politak eta beti bai, beraien elkartuta beraiengatik, ez? Osea, mugitzen eta bai, jolasten edo ateratzen edo gero bai ikasten eta planak egiten irtetzeko plan horiek eta denak bai, beraiekin batera, ez? Errebelde izan zinen? Pixkatxo bat. Baduzu anekdotaren bat kontatu daitekena? Ez dakit. Anekdotak asko. Eta kontatzeanak, pues bueno, batzuk igual hobez, ez? Baina, bueno, ez dakit, eske egia esan da, irribarrezko anekdotak, ez? Gehienak konta daitezke, baina ez dakit, ez zait orain bururatzen egia esan da izaskun. Ez dakit. Irribarre hauan duen pertsona horietako bat bezala definituko zenuke zure burua? Bai, nik uste du baietz. Naiz eta denok bezala oso barneko gehiagaren baita ere, eta gure mamuak ere baditugun eta izan ditugu denboralditan, berez, irribarretsu naizela esan dezaket, eta batez ere nik hola sentitzen naiz eta gero jendeak bertan, ez? Hola esaten dit, beti irribarre hori orain bertan, Tunezetik bueltan, han bertan neukan lagun batek esaten ziala pila bat maite zuela nire irribarrea. Esaten, jo, ze polita, ez? Ez dakit, osea, esan dezakegu behietz, irribarretxoa naizela. Eta gazte garaietaz ere hitz egin dugula, orain jarraituko dugu hildo horri. Unibertsitate garaietaz ere galdetu nahiko nizuke. Bai, zelako urteak izan ziren horiek? Oso politiak. Bai, oso politiak, oso interesanteak ere, eta ikasi izan non bizitzaz asko. Ez bakarrikan nire gaiarekiko, artearekiko, baizik eta tokatu izan zitzaidan Salamankara mugitzera, oso gazte nintzela, 17 urte, ni etxeko beti, amatxo, aitatxo, itxasokin eta amonakin beti, ez? Osea, izan duzan gogorra, hasiera batean, ez nuen jun nahi, osea, izan zen, hartu nindutenean oso zaila zala sartzea, ze 900 pertsonen gandik sartzen ginen 170, olako zerbait, proba bat eginda. Eta ni gogoratzen dut, amak deitu zuela, eta esan zutela hori sartzen nintzela, eta esan zean, itziar sartzen zara eta nire garretan. Baina sartzen zarela, eta baina eskez dut jun nahi. Bueno, hola izan zen hasiera. Gero, galdetu beharko zenuke familiari, etxekoei, baina oso ondo. Kriston parrandak, kriston bizia eta heziketa pertsonala. Bai, ikasi nuen, azkenean zure bidea irekitzen, ez? Ez dizut galdetu garrantzitsuena, baina zer ikasi zenuen? Arte derrak, lasai. Bai, dudari gabe garbi neukan zer nahi nuen, nire lekutxoa nazabal bezala egitea mundu hontan, arte mundu hontan, eta garbi neukan. Eta etxekoen laguntza eta apoio guztikin, ara jo nintzen. Bokazioz edo alabeharrez? Bokazioz. Bueno, eta beharrez ere, zeren nire beharra da. Osea, nik ez dut ikusten izaskun nire burua ez gaur egun, ez aurrerago, ez dut ikusten, nahiz eta zaila izan zaila da mundu hau, ez dut ikusten neure burua artetik kanpo. Osea, ezinezkoa da, ez dut ikusten. Beraz, beharrez ere, baina barneko beharrangatik, hortan, bai. Nomada izan zara beti, edo gustatu izan zaizu leku berean bizitzea? Nomada, bai. Dudari gabe Altsasu eta Euskal Herria maite dut, eta euskalduna naiz, eta barnean daramatzat, baina barnean eraman dezaket, hara nora juten naizen, beraz, nomada. Urteak aitzinera joan ahala uste duzu bizitzarekiko ikuspuntua ere aldatzen joaten dela? Bai, dudari gabe ikuspuntua aldatzen da, izan daiteke aldatzearena. Ez du nahi esan horrek aldatuko denik, zeren oso garbi sentimenduak eta zure iritzia oso garbi eta finkoa balin baduzu, hori jarraituko du, baina ez du ezer esan nahi baita ere aldatzearenak, ez dauka importantzeik esan nahi dut, gerta daiteke. Eta zenbait esparrutan, niri aldatu izan da, adibidez, esaten izun bezala, ni jun nintzenean estudiatzera kanpora, berez ez nuen jun nahi, nik hemen geratu nahi nuen, eta akaboz gero. Ja, ben kanpoan hanka jarri ezkero, gero bueltatu nahi dut, baina beti kanpora juteko desioan. Uste duzu agian aukera horrek
Pixka bat zure ikuspuntua ere aldatu izan zuela, etxetik kanpo joan behar izana? Bai, dudari gabe. Ni uste du gainera badala zerbait oso importantea edonorrendako pertsonalki azitzeko. Zeren, naiz eta gero bueltatu eta zuk aukeratu etxean eta zure betiko lekuan geratu nahi duzula. Ze hor gustora zaude eta listo eta ematen duzu behar duzuna. Baina nik uste dut pertsona bezala laguntzen gaituela azitzea, bai barnetik eta kanpotik. Dudari gabe bai. Itziar, nola sortu zen zutan artista izateko grina, kontzientzia edo gogoa? Galdera oso sakona eta ez dut galdera konkretu bat, zeren ez da bilakatua, baizik eta barnean daramadan gauza bat da, orduan nola, noiz? Barnean dudan zerbait da, betidanik. Ezin dizut besterik esan baizik eta pasio hori eta behar hori barnean daramadana. Pasio eta behar hori aurrera eramateko zeintzuk izan ziren zure lehendabiziko pausuak edo zuk bilakatzeko artista bezala? Atzera botata pausoak izan daitezke karrera behin bukatu ondoren Erasmusatik bueltan, gurasoekin hitz egin da eta garbi neukan lekutxo hori opatu nahi nuela, orduan esan on zer egin dezaket hoberen. Bide hori jorratzen dudan bitartean badakigula ez dela erraza, zer egin dezaket. Ez nuen ikusten nire burua artearentik kanpo, orduan esan non, sortuko du nire tailerra nun erakatsi nik hoberen dakidana. Eta hola egin nuen, sortu nuen nire tailerra, nun irakasten dudan, eta horrek bidea eman zidan nire ametxontan burrukan jarraitzearena. Ze teknikak ere erabiltzen dituzu? Teknika, esan dezakegu denetarik, oso mugituan naiz, oso beti nau salseatzen, orduan betidanik txikitatik horrela izan naiz, orduan jorratu izan ditut teknika gehienak, baina nahasiz, hau da. Hasieran bai igual landu izan dituen akrilikoak, olioak, teknika lehorra, karbontzilloak, arkatzak, sanginak, pastelak, denetarik, landu izan nituen. Baina gero pixkanaka nire behar horrek eramaten ninduen salseatzea gehiago eta orduan egiten nona zen nahastu eta barnizak erabili izan ditut baita ere, egin izan ditut perforazioak lientzoetan, nola sortatzen ziren nolako mugimendu eta tekstura oso bereziak, kolasea debei, esan dezakegu egin izan dudala, etortzen zitzaidan aburura, eta jarraitzen dute, baita ere hori egiten naiz eta nire zigilo eta nire kozinilak eduki, ez? Zigilo aipatu didazu. Bai. Zein da zure zigilo propioa edo zure sormen prozesu horren garrantzia edo zure bidea? Zaila da esplikatzearena, zeren gero azkenean esplikatzen duzunean nik uste dut ezagututa ulertzen dela, baina saiatuko naiz alden noberen isladatzen eta zabaltzen. Berez esan dezakegu nire zigilua oso pertsonala dela eta propio esan duzun bezala, ze berez, eta baita ere kritikoen aldetikan esan bezala oso interesatea ikusten dute ze badago bi atal bezala, atal oso kontemporaneoa, oso egunerokoa dana, nun abstrakzioa jotzen dan, eta gero beste atal bat nun jotzen dugudan figurazioa. Orduan, horiek nahasten dira, eta suertatzen da, zerbait bitxia eta ezberdina. Hori baita ere, beraiek luzatu izan didaten bezala. Orduan, esan dezakegu badala, artelan oso kontemporaneoan nun ikusten den figurazio bat gutxiago edo gehiago irekia dana.
Eta gero hor sartzen daia oso berezia egiten duena dala nire prozedura, nire sortze prozedura. Eta, prozesu hortan, bilakatu izan da urteetan zehar, kasualitatez edo ez kasualitatez, Marruekosen sortatu izan zen, pixkanaka, gehiago erabiltzarena nire gorputza. Zeren hor dago hor nire kutxua edo ez, berez, nik egiten dudana da, esplikatzen du nire obra dela, izaskun, ni bezala, esplosio bat, sentimendu esplosio bat, orduan, hori, ezagutzen hau zuenak badakizen nola nahi zen, ez da hori barnean daramadan zerbait, orduan, dudan sentimendu behar, orduan behar bat, eta da esplosio sentimendu bat, nun ateratzen dudan kanporantz, argiak, normalean argiak jenduta, musika, kandelen artean, eta uzten ez nik sentiarazten, orduan hartzen dut margoa, jartzen dut gorputzan, eta azten ez dantzan, kuadroarekin edo kuadroaren gainean, ez? Orduan, eta oso zuzenezko kontaktua eta barneatik ateratzen dana, ez? Osea, ez dakit oso bitxia. Eta hola sortatzen dut hori, esplosio hori eta tekstura horiek lientzoan edo muralean edo norren, bai? Eta hortik gero, badago bigarren atal hori nun ateratzen dudan figurazio hori. Figurazioa izan daiteke gai ezberdinetakoak, nire artean importanteak direnak eta lantzen dituana, izan daitezke arabiar munduko arkitekturak, izan daitezke biluziak, edo loreak amonaren orean. Orduan, horiek dira nire atal importantenak, oraingoz, gero ez dakigu zer izango den, eta orduan, ateratzen dira hori, figurazio hori momentu horretan lantzen ari naizena. Eta azkenean, bukatzen dut azkeneko estanda txiki batekin, atmosfera, aire eta haize hori arnasten dudan, nik bertan arnasten dudana eta artelan oso arnastu behar duenak bete ahal izateko, ez? Orduan, sartzen dut hori, estanda txikitxo hori, nolabait ametsezko idei hori bilakatu dadin, bai? Ze ez dut nahi jendeak behar bada ez zaio gustatzen nire obra, bukaeran nolakoa den edo, baina nik lortzen badut, zerbait mugitzea bihotzetan, besteen bihotzetan, ja kontentu nago, orduan. Hori galdetu behar nizun, oraintxe bertan, ea konstientea zaren zer sentiarazten diezun pertsonei edo ikusten dutenean zure margolanak, zure obrak, zure sentimendu esplosio hori. Jo, kuriosoa da, zeren jendeak esaten dit, batez ere ikusten hauenean sortzen, pila bat gozatzen debi eta esan didatola, eta inkluso artista lagunak, kanpokoak eta esaten dut, eskida plazer bat ikustea nola sortzen duzun. Naiz eta ez ikusi amaiera, zeren transmititzen duzu pila bat, osea, zara, ez dakit, pila bat emozionatzen die. Eta gero baita ere, kuriosoa da baita ere, jendeak ez nagoena ikusi prozeduran, ikusten duenean oiala, baita ere esaten du, hori nabaritzen dela hor, zerbait gehiago, zerbait profundoago, zerbait sakonagoa, ez bakarrikan, eta hori da nik nahi dudana da, biluzak egiten dituenean eta egiten ditudanean, izaten dira, aurpegirik gabe, zen nahi dut, bakoitza pentsa eta sentitu dezan nahi duena, ni naiz izango, naiz lehengokoa, ez dakit, osea, mugiarazi. Eta ez du nahi irakurketa erraz eta soil bat izatea, baizik eta pixka sakonagoa, jendeak sartu dadin, ez? Orduan, hor pixka bada, ez dakit. Eta horri txuri bat edo pareta txuri bat aurrean duzunean, lehenengo pausu hori ematea, lehenengo pintzela da, lehenengo margoketa hori, aurretik pentsatuta eramaten duzu edo normalean suertatzen dena izaten da momentua? Badaude momentu ezberdinak, badaude momentuak nun suertatzen dira, hola, nahi gabe eta beharrean, eta orduan batzutan bai daukat, baita ere, badaukat helburu bat, egin nahi dudala, ez dakiz zer kale imaginatu, eta orduan bai hortikan bideratzen dudala, bai esplosioa, eta baina beste batzutan da sentitzen dudana eta suertatzen den bezala atera. Eta ondoren, esplosio hori ikusita esaten dut, hemen egingo nuke, ikaragarria da egiteko, bidaiatu nuenean eta ikusi nuenean, ez dakize kale, edo ez dakize lore, edo ez dakit. Badaude bi bide, batzuk pixka bideratuak daudenak, eta beste batzuk berez uzten dudana, ni neo sentiarazten nahi dudana. Ez dut, oso
Osea, oso libreak dira danak, naiz eta bideratuak izan, zeren badaukat helburu bat egin nahi dudala, ez dakit zer figurazio, eta orduan horretarako komeni zait esplosioa izan dadin, eskubitik ezkerraldera, edo ez dakit, bai? Hori bideratzen duzu, baina ezin duzu erabat bideratu. Nire artelana oso sentikorra da, orduan ezin dute kontrolatu erabat. Argazki kamera bat gainean eramaten duen oitako bat zara dena, edo gustatzen zaizkizun leku bitxiak edo argazki bat ateratzeko eta eramateko, edo buruan eramaten dituzten? Dudarik gabe argazki kamera nirekin. Argazki kamera eta nola ez, osea, nik uste dut hau baita ere aitatik etortzen zaidala ez. Aita argazkilaria da, txikitatik ikusi izan dut eta mirestu izan dut. Orduan, argazki kamera nirekin beti bai. Zurekin beti, leku guztietara, artista internazionala zaitu Itziar. Konta iguzu hortaz baita ere pixka bat, nondik ibili zara munduan? Egia esan da, maite dut bidaiatzea. Maite dut pila bat betetzen hau pertsona bezala. Eta pertsona bezala, artista bezala. Zeren artista eta pertsona bat dira. Beraz, niretzako oso importantea da. Eta nondikan ibilia izan naizen, ez dut ondo gogoratzen leku guztik. Eta ni baino, nire obrak gehiago bidaiatu izan dute. Baina, esan dezakegu, nazabal egon izan dela, dudarik gabe Euskal Herrian, Espainia girotik, eta Europan, Italian, Frantzian, Austrian, eskiztu gogoratzen leku asko, Kolonbian, Txinan ere badauzkat artelan asko eta hortikan asko mugitu izan zait, eta hortikan lanean nago, eta batez ere, nire mundu arabiarra. Lekuren bat berezia suertatu da, zure arte ibilbidean? Leku berezi asko. Eta horietatik, esan dezakegu, esan dudan bezala, mundu arabiarra. Erabat lotuta nago ez dakit, badaukate pasio bat mundu arabiarrari, lehendabiziko alditik zapaldu nuela, eta zapaldu nuela Chef Shawen, Marrokosen, ikaragarrizko lekua. Ikaragarrizko, ez dakit eguna zaren, baina gomendatzen dizut, eta alba dugu elkarrekin. Primerazkoa izango litzateke. Eta hori, berez puntu asko ez, baina bai, Marrokos asko ezagutzen dut, eta berez mundu arabiarra generalean geratuko nintzateke, bai Jordanian, bai Tunez orain berria etorri naizela hortikan, eske maite dut. Eta arteak zer eman eta zer kendu dizu Itziar? Ze galdera. Eman dana. Eta kendu, kendu dizkit momentuak, ez? Baita ere momentu batzutan bereganatzen da oso bakartia. Bai, eta lagun batek esaten didan bezala askotan, eske sartzen zara zureko bazuloan eta zaitugu ikusten. Eta bai, arrazoia du, edo dute, zeren gertuko lagunak badakite oso gertu ez. Eta eske azkenean buru belarri nago hortan eta eske ezin naiz atera. Orduan batzutan ez dakit begiratzen mundua beste era batera. Orduan galtzen ditut beste zati batzuk ez. Eta hortan bai pena ematen diala. Zer da artista bezala nabarmentzera eraman zaitun hori? Ni uste dut nire artean ikusten dena eta nirekin bat egiten duena da, esan daiteke nire pertsona, ez sentimendu horiek, pasio hori eta berez niregan ikusi daitekena eta nire artelanean, ez? Eta prozedura hortan ikusten hauetenean sortzen, esaten didate, pila bat disfrutatzen debiela, ze ikusten da, ez? Senti, eta hori da nire helburua izan zen hasieratik kaleratu nuenean, jendeak aukera izan zezan, ni pixka bat gertuago sentitzearena. Egindako ibilbidearen barruko balorazio bat ere eskatuko dizut Itziar, urte guzti hauena, arte ibilbide politxo honena, ze sentimendu eta sentsazio loratzen zaizkizu? Sentimendu oso politxak, baina baita ere gogorrak. Gogorrak eta momentutan baita ere negarrak. Zeren garbi daukat zer nahi dudan, eske ez dut besterik bizitza hontan. Netako hau da behar dudana, eske ezin naiz atera mendikan. Orduan honek ere esan dugun bezala nahiko zaila da, badakigu.
Eta, bueno, eta emakumendako ere, azkenean zoritxarrez emakumendako baita ere, generalean beti pixkatxo gogorrago egin beharko dugu. Zeren ezagutzen dira artista asko, baina gehienetan gehiago gizonezkoak ze emakumezkoak. Orduan, da pixka dana, ez berez gaia, zaila da, eta horrek eramaten zaituen baita ere momentu latzak eta borrokan jarraitu ahal izateko, lekua itxeko, eta zure amets eta pasio hori aurrera eramanez, ez? Baina eskaldi barean elkartuak doaz, ez? Zeren eske betetzen hau hainbeste, eta ezin dudala beste gauzik egin. Orduan, baita ere, irribarrea ateratzen nago, ez? Irribarrea beti duzu gainean itziar, eta orainera bueltatzen baldin bagara? Orainera? Ze proiektutan zabiltza gaur egun? Ze proiektu? Jarraitzen dut berdinetan. Artean murgilduta, dudarik gabe, eta hola gerturago daukadan proiektuak, ez dakit zeren bertan ari gara lanean eta baina bai berriz kanpora ateratzearena. Ia neguan ateral naiteken eta berriz jo naiteken Tunezera, zeo zer ari gara begiratzen eta ia suertatzen den hor. Baita ere hitz egin izan ditate Marrokosetik, baita ere aipatu izan diate Senegal. Gero espero dut baita ere ateratzea berriz ere bueltatzearen aukerak zeren esan behar izan dut ezetz Indiari, zeina baita ere ez dut zapaldu, baina zapaltzen dudanean badaki, beste inspirazio puntu bat izango dela. Da Turkia, Jordania berriz ere bueltatzearena, beraz, egia esan da oso kontentu zeren aukera asko ari zaizkit zabaltzen. Hortxe. Oraindik bide luze eta politia duzu aurretik, baina galdetu nahiko nizuke, azkenengo galdera bezala. Bai. Etorkizunera begira zelako erronkak dituzun eta nola ikusten duzun zure burua epe labur eta luze batean ere. Erronkak askok dira. Pertsonalki, azkenean baita ere jarraitu ezitzen, ez? Ze danak behar dugu eta orduan saiatu hor hobetzen. Eta pertsonalki beti, ze pertsonalki baita ere ezin dugu utzi, profesionalki barkatu. Eske beti esan duzudan bezala izaskon azkenean, bai pertsonala eta bai profesionala hildo batean doaz. Orduan nire kasuan, ez? Ze sentimenduak hor daude berdian. Orduan biendako bera ikusten dute, erronka berdinak hobetzen jun eta ikasten. Zeren, eske hau ez dugu bukatu behar inoiz ikastez, eta ez dezagula bukatu, eske nik uste dut hor dagoela akatsa. Uste dugunean bukatu da dugula eta dakigula dana, ez dakigu ez errezeta. Hor daukagu ez, bizitza osoa ikasteko. Beraz, erronka ikasten jarraitu. Gizartearekin konprometituak izan behar gara? Bai, dudarik gabe, azkenean ikuste dut pertsona bezala, ez gara pertsona bakarra baizik eta danakara, beraz bai, gizartearekin konprometituak. Natura zaintzen dugu? Zaindu beharko genuke, eta gehiago ez, begira zen nolako lekuan gauden, eta hau ez badugu zaintzen, nor zaintuko gaitu baita ere guri, ez? Bidaiatzea gustuko duzu? Bai, uste dut garri dugula baiet. Leku bereziren bat bidaiatzeko? Nik uste dut leku guztiak bitxiak direla, ez? Baina niretzako ni geratzen ez mundura biharrakin. Zergatik? Zergatik? Bihotza betetzen nagoelako. Egun bateko ateraldietan, zer nahiago duzu, mendia edo hondartza? Galdera ona, baina ni ura maite dut eta itsasoa maite dut. Hor da eta nire aizpa itsaso du izena. Ni jarri eta izena. Herria edo hiria? Galdera ona baita ere. Herriak ematen dizu
beroa, ez? Sentitzen zara, ba hori, zure lekuan. Eta hiriak ematen dizkizu aukera anitzak, beraz, biekin geratzen naiz. Herri handia edo txikia eta hiri handia edo txikia. Ba nik uste dut, herri handi, hiri txiki. Lasai eta ongi egoteko leku sekretu bat. Lasai eta ongi egoteko leku sekretua. Ai, ez dakit. Azkenean ikuste dut bakoitzak berarekin, ez? Begiak itxi, zu sentiarazi, eta listo. Lasai eta ongi egoteko egoera bat. Jo, bat egiten du aurrekoarekin, ez da? Azkenean zu leku horretan, momentu horretan ondo sentitzen bazara, hor duzu, beraz, aldi berean baita ere leku anitzak izan daitezke. Bai basoan, mendian, hondartzan, etxean, atzerrian. Edo zein tokitan. Bai, hori da. Mitozalea zara? Bai, badakat, hor zer mitozaleaz, bai. Sukaldari trebea? Ez oso trebea. Gustoko bai, baina oso trebea ez. Bizitokiak eman dezake bizi poza? Bai, bizitokiak bizi poza ematen du dudari gabe. Naiz eta batzutan gauza gehiago beharri ere, ez? Irakurtzeko liburu bat. Ez dizuk ezerrik esan behar. Ez dut, ez naiz oso zalea irakurketan sentitzen dut. Nahiko nuke, baina ez dut, bidaiatzen dut nire buruarekin. Filme bat? Ai, filme bat. Ez dakit orain bertan ez zait bat konkretuki bururatzen, baina sentimenduak ikutzen dituen edonorrek, edo zein. Abesti bat? Abesti bat? Baditut hainak gustoko ditudanak, ezta? Baina eta batez ere oso importantea delako esan dugun bezala nire prozedurarako eta sormenerako, baina bat bereziki indila eta bueno, titula ez dakit zeren frantsesez dago, baina bada toke arabiar etnikoak dituena. Bai, hori dudarik gabe. Ze papera du euskarak zure egunerokotasunean? Oi, erabatekoa. Azkenean euskara nire hizkuntza da eta gure bizia baita ere, ez? Azkenean egunean bizi gara eta egunean euskaraz. Hori da esan dezakegu, ez? Dudarik gabe euskalduna. Eta hori dela eta aukera daukadanean beti kanpora noanean euskaraz irakasten diete hangoko jendeai. Osea, bai, euskara mamian bai. Harremanak lantzeko modua herrietan, hirietan, uste duzu egokiak direla? Harremanak lantzearena, landu daitezke era askotara, ezta? Eta landu behar dira, ikusten duzu ni ezagutzen nauzu hola naizela oso sentikorra, harremanekoa, gertukoa, eta hori dela eta, begira, aukera polita, zeren uste dut badagoela baita ere, eta erronka bilakatu daiteke, bai, eta gustatuko litzaidak ze artearekin lotuta, eta artea eta harremanak, nik uste dut lagungarriak izan daitezkela beraien artean. Eta nola, adibidez nik ikusten dudan bezala nire izaeran eta nire artearekiko, eta aukera izan dut hola lantzea. Eta nola izan zen, ikastetxe batean deitu ninduten lagun baten laguntzaz eta eskaileraz, deitu ninduten ia artea eta kultura eta gaur egungo artista baten buru bezala, jun nintekeen hitz egitera eta nire performance bat luzatu ahal nintzakeen aurrei, ez? Eta hola egin genuen, jun nintzen ikastetxe batera, egon nintzen aurrekin, egin nuen performance bat, sortu nuen tailertxo txiki bat nun erakutsi nien nire esentzia, nire sentimenduak, eta hor hasi ziren eta landu genituen kriston harremanak. Ikasle txiki, irakasleen bitartean, nire bitartean, ez dakit oso interesantea iruditu zitzaidan, eta uste dut artea eta gizarteak eta harremanak elkarrekin asko egin zezaketela. Bai. Nola gustatuko litzaitzuke? Izatea mundua 50 urte barru. Wow! Uste dut izan beharko ginatekela pixka bat pentsatzearena gehiago besteengan baita ere, ez? Azkenean nik uste dut azken urteetan indibidualtasuna bueltatu dela oso
eguneroko gaia. Eta ez dut gustuko, ez gara gu bakarrik, baizik eta denok, ez? Orduan, gustatuko litzaidake mundua pixkatxo bat hobeagoa izan dadin, bata bestearekiko lagunduz eta gerturatuz eta lehen esan dugun bezala harreman horiek landuz. Zoriontsu izateko, errezeta bat. Oi, ez dakit errezeta erabat, baina esan dezakegu azkenean zuk behar duzuna jarraitu, zuk duzun behar hori, pasio hori nire kasuan, eta ez utzi. Itziar Nazabal Regueira, 3 hitzetan. Bai, esango genuke, ez dakit, sentimendua, esplosioa eta artista. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.